goitzeko zortziak eta hogeita emezortzi minutu dira, iragarri dugu, gaur faktorian gombidatua, Arnaldo, tegi Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia, egunon. Egunon. Zer moduz? Ongi, udara pasatuta, Euskal Herrian pasatuta, eta, bueno, orain kurso berria azteko prest, lasaitasun guztiarekin. Lasaitasunez, azeliteke kurso berria gartatzen ari den guztia gartatuta? Uste du, lasaitasunez, hartu behar dela, zen eta uste dute eh, herri honek dituen erronkak ez dira txikiak, ez? askotan aipatzen dut gauza bat eta askotan astu egiten zeguna. Ja ez dugu itzaingo aldaketa klimatikoa, zer injustizia sozial eta zer gauza hoetas, porque ematen du horrek ez duela garrantzirik, ez, baina askotan orain eztabaidan esaten da mundua plurikulturala dela eta identitate eh anitzez osaturiko herri bat garela eta nik gauza bat esaten dut, bai, hori horrela da, baina hemen estintziorako aukera dituen identitatea euskalduna da. Eh? hori da daukaguna realitatea. Eta beraz gure entidade nazionala dago arriskuan, ez? Ordun gertatzen ari denari buruz badu nere ausnarketa, ez? Eta da uste dut errealitatean ditugun arazoak eta agenda mediatikoan daudenak ez dato zela bat. Ez dut horrekin esan nahi ez direla arazo. Baina niretzat daukat hemen badila pizten diren polemikak, nahi eta pizten direnak komunikabide zehatz eta sektorea reakzionario batzuk e, pizten dituztela batzuk e, oso termino provokatzaietan gainera eta horrek baduela helburu bat alde batetik hortaz hitz egitea eta ez beste gauza hitz egitea eta bigarrenik ezker independentista etxaitza dutenez saiatzea igatzen edo saiatzea bere azkundea gelditzen ez bueno udara honetan eta udaratik aterata Iruñan egingo dugu larun batean EH bai eta EH bilduren konparezentzia bat, eta, bueno, gauza bat esango dugu gure herriari ez, bat agu nazio ikuspegia zaintzen duen indar politikoa garela, eta bi, esango duguna da, ezker independentista Euskal Herri osoan bigarren indar politikoa dela. Eta hori guretzat importante da. Asi udara osteko lan urtea modu honetan galdetzen izuenean, istiloi buruze ari nintzen, eta istiloi buruz erantzun duzu. Ez dute zure izena aipatu azken ordu hauetan inogorku jo eta edo donostiako alkateak, baina mezu argia zen, zuk emandako hitz horietan nola baiteko justifikazioa egon ote ziteken zalantzan jartzen bai. zuten. Irutzen zait nahiko miserableak direla ezpen horiek. Gezurra izatetik aparte miserableak termino politikoetan. Guk ez ditugu iztiloak babesten. Iztiloak salatu egin ditugu. Orain, Badaki batzuk intelektualki, arazo komplejoi, arrazeta simplekin erantzuten dietela. Ez? Nik egin unha bat. Eta osnarketa da, zei mota ere ikitzen ari garan, atzo balore eta zitze diten zuen lendakaria, ze balore. Lendakariak iru provintzietakoak, zatik hemen beste lendakari batzuk ere badu de honetan. Ez? Ze baloreen inguruan egiten dute beraiek kapustu. Individualismoa, kompetitibitatea, eh, nihilismoa, E, eta zemutatako jendartea da hau non hiru probintzetako gaztei galdetuta bere garaian deustometroak egin zuen bezala hiru probintzetako kasu honetan galdetuta zuek uste dezute zuek gurasoa baino zoriontsuago biziko zarela zenbat esan zuten baiet eguneko amabia Bueno, gazte horiek etorkizunik gabe daude. Hemen, langabe zitaza Europarekin konparatuta gazteen artean doblea da. Eta gero, aizialdea e, polikonsumoan dago oinarrituta. Orduan, uste dugu horiek konpontzen diren lan nola. Diskursoak eta sermoiak eman ez, e, jendea joz, gaur plentzian gertatu dira, oi, xa, nere arazoe, hori ere nere erroa izango da. E, donostian gertatzen diren e, iztiloak, karo, eneko goiak ez du zerikusirik, bera da ez. nerea da errua izan daite zen seriak. Hemen daukago arazoa. bat, zeren istilloiek ez dira hemen bakarri gartatzen. Gartatzen dira Europa osoan. Eta horrek arazo asko ditu. Eta gero nik oso garbi esan nun, eta lendakariak hortik, iru provintzetako e, ateratzen du, ez dakit oso, oso miserablea politikoa, nik esan hor gainera nahaztu egiten dira elementu antisozialak. Donostian eta labanan. Eta beraz, horiek borrokatu egin behar dira. Balore oso atzerako hietan oinarri direlako erreakzionarioan. Gertatzen ari dira Euskal Herrian ere bai, bortxaketak, eraso homofoboak, guzti horiek. Orduan, horren inguruan, zen nahi dugu despejatu tuit batekin. Eta egiten duzun tuit bakarra udara osoan zer da? Gurekin sartzeko? Guizekatzeko? Insultatzeko? Oso esan nahiko nuke oso maila bajuko eztabaida politikoak bilatzen dutela ez dutelako itzegin egin nahi benetazko arrazoi buruz. Berak gizabaliak aipatu zituen eh? baina baita ere beste zerbait autoritatearekiko errespetu falta. Noski, baina hori bera arazo izango da, ez? Bera da lehendakaria eta zein da arazoa? Ez dugula autoritateik eta hori zergaitik botatzen da. O zergaitik gertatzen da. Bu osatu duzun jendarteak autoritatea galdu egin duelako eta berriro ezango dut edo bestela, bestera batetara izango dut gazteengan dagoen politika ofizialarekiko distanziamendua gero eta hondiagoa da eta nortu horren errua klase politikoak, konbentzionala den klase politikoak sarmoiak egiten dunak jendearen arazoa konpotzen ez dituenak e, gaztei engainatu duenak gaztei esan diona urteetan zehar, orain neoliberalismoari buruz itzen gogu, eta bereneko goiak egiten dio kontestuari erreparazioa. Hemen jendeari, hemen Euskal Herrian eta Europa osoan jendeari esan zaio, zu lasai, zuk ikasi, masterrak egin, hizkuntzak ikasi eta zorion izango zera. Le, lehen haipatu datu, ha? Eh? Eguneko amabia iru provintzietan pentsatzen du bere gura zabaino izango dela. Eta gero hori egin dutenean zer eskeni zaio telepitzak, motor batean e, e, banatzea, e, kanpora jutea, lan egitera, eta bar, horrek sortzen du giro bat. Horrek justifikatzen du, bertatzen, ez, hor tartean, arazoak ez dira, oiek, arazoak dira, gainera, elementu antisozialak sortzen dira, eta elementu horiek aprobetsatzen dute. Egon daiteken, e, giro hori, beste gauza batzuk egiteko. Gauza bat esan egin e, bukatzeko, hau, ez? Ni dut, atzendut udarara junginela, Erkoreka jaunak esatez, ezker independentistak zuela kanpaina bat ertzantzaren kontra gora tuko esate. Bueno, orain, e, iruia ja bete beranduagoa zer esan du? Ezker independentistak ez du lazerikusirik, atxilotuak ez dute lazerikusirik gurekin. Zerbaitik egiten da alako ausnarketa gezurretan oinarritakoa, beraie galetu hartzei. Klase politikoak du ardura, EHB du klase politiko horretako kideda, EHB ere badura parte bat gertatzen ari denean? ni ez naiz konsideratzen klase politikoa, nik militante politikoa konsideratzen naiz, eta beti esaten dut. Baina, badago elite politiko bat, ardura duena. Hau da, zuk ezin duzu jendarte bat ez zitu kompetentziaren baloretan, individualismoaren baloretan, komunitarismoatik at, eta gero exigitu ez dakigu zera ardura. Hau da, Hori zin da, orduan, guazen egitera, ez da bat, benetan ze herrimota daukagun, eta zer herrimota nahi degun. Eta zenien baloretan onarritutakoa, zenien autoridadea toki guztietan galtzen ari da. Eta horrek fascismoari ere gitzen dibatea. Italian ikusi ditugu iztiluak nor giratuta, eskuin muturrak, eskuin muturrak giratzeitu, frantzian ere gertatzen da. Orduan, esan nahi duguna da, ezin daitezke errezeta simpleekin arazo oso komplejoak planteatu. Gaur plentzian gertatu da, eta da, beste toki batzuetan. Orduan, nola egiten dugu aurre horri. Eta nik, askotan, aipatu izan dut, ezker independentista bezala, nahiko lukeena erri jakintxu bat, gobernu zintzo bat, eta lege justuak, ez? Eta nik horren aspirazioa dut. Hori egiteko beste balore batzu sustatu behar dira. Eta horretan komunitarismoa, elkartasuna, elkar laguntza eta eskompetentzia, eta ardura soziala nola baitere bultzatu egin behar da eta indartu egin behar da. Hori ez bat egiten, gero arazoak eguko ditugu. Trentxeretako politik ez hitz egin duzu azken egun hauetan, bai, bai. No, arira eta baitare ba egiten zaizkien ongi etorrien ba. arira. Nor dago trintxeran? Beraiek daude. Nortzu dira beraiek. Batean. Beraiek dira gai hauek agenda komunikatiboan jartzen dutenak. Hor badago interes bat, gauza batzueta ez egiteko eta beste batzueta hitz egiteko. Ta norbaitek erabakitu erabakitu e egiten du agenda mediatiko euskaldunean kolonizatuta dagona, hain handi batean zerta hitze dugun. Eta orduan horrekin egiten dute ba nolabait ere nere ustez eztabaida politikoa degradatu eta hitz egin berdiren gauzetaz ez hitze zerretik ez dutelako interesik edo ez dutelako alternatibari, ez? Adibidez, ba, udara honetan ikusi dugu olimpiadar joku batzuk eta europear futbol e, txapelketa bat. E, Euskaldunak Espainia eta Frantziarekin jokatu ditugu, oiek. Ez nahi sartzen kirolariekin. Zerretik jokatzen dugu Espainia eta Frantziarekin? Gurea debekatuta dagolako. Bueno, Horrek ez du interesik. Onkologikoaren privatizazioak badu interesik, ero ez. Zaldibarreko salbortegiak, OPEak, eh, langabezi tasa gazten artean, eh, langabezi tasarekin batera zean siedade mailak dauden gazteen artean Euskal Herrian, Euskal Herria ukatutako herria dela, guzti horretaz, no? Izitza egiten dugu. Dauden erronka disruptibo guzti, nola egiten dugu aurrerri herri honetan, honetaz, izitza egiten. Eta zukitza egin nahi duzu lendakariakin, buruz? Beto, nik gauzat esan bizut, lendakariak, iru provintzietako lendakariak, barriro diote, eh? herri honetan iru lendakari daude. Baina, e, gogoratzen dut, ez jan erekin, eh, maialen iriarterekin egin zuen bilera bat, esan ez, noiz behin karronda bat egin gozula, bueno, oinarte, ez du berriz egin. Nik e, bost urte dara mat jakalean kartzelatik ateran intzenetik, uste dut bi aliz hitz egin dudala urku jorekin. Bi, iru agian gehienak nik eskatuta. Orduan, hori da egoera. Zakeiago hitz egiten dut beste batzukin, beraiekin. Baina, orduan, nik ez dakat inongo arazori. Por zerto, nik, berak esaten duenean, nik gauza batzuk esaten ditu dena, esaten duenean, nik ez dakat arazori berarekin gauza eta hitz egiteko publikoki, nahi duen formatoan, herri honen aurrean. Eta du, diskretoki duenean, ere bai? Diskretoki ere bai, baina ez du, ez du asmo ondirik egiteko. Hau da, nik esaten dudanean trintxeratik ateratzea da, zeintzu dira arazoak eta nola konpontzen ditugu. Eta guk, baditugu, animo guztiak gauza konpontzeko. Ah, oh, nahi baldin bada, ongi etorrien kasuan, askotan aipatu dut, zein da arazoa, zein da arazoa. E, norbaitek arazo ikusten du, zeintzuk, eta nik esan dut, gu hitz egiteko horretaz. Inorez da nerekin kontaktuan jarri hemen orduan interesa zer da, hau konpontzea ero zarata ateratzea, Zarata ateratzea. Zein da helburua? Igatzea Euskal Herria bildu. Zein da helburua? Denek, portierra, mar, aire Gu igatzea. Baina gu oso lasi gaude, zen eta, bueno, pasatu dituko kojuntura oso zailak, historian zehar. Eta gurekin ez dute bukatuko, gu gure itaren amaren etxea defendatuko dugu, eta lasaitasun guztiarekin saiatuko gela, lana egiten eta lanean ari gara, eh? Orain entzun dut, e, reforma laboralaren inguruan nora baitere Madriden e, e, egingo direla eta bar, bueno, gu horretara dedikatzen gara, eta horretan jarraituko dugu ez. La norte berrian esan duzu gatazka nazionalek zentralidadea hartuko dutela, bueno, zentralidadea zertan eta batez ere espekulazioak alde batera utzi behar direla esaten duzunean, ze proposamenekin gode Euskal Herria Bilduk? Gu proposamen zehatz batiru iru E, autogobernu komisioan depositatuta daukagu. Hemen batzuk esaten dutenean berriro ere hasi bar dela eztabaida honekin, guk esaten dugu berriro hasi hiru legislatura dama hiru provintzietan honeta hitze egiten. Orduan, esaten deguna da espekulatzeko garaia bukatu dira. Bakoitza jarri behar du mai gainean zer da herri honetzako nahi duena. Gatazka nazionalak hartuko du zentralitatea, ero arazo nazionalak estaduan, bestea beste Orku jo lehendakariak tuitak egiten dituelako nerekin ero gurekin sartzeko. Ja, e, bitartean, per Aragones, generalitateko e, presidentea, bilateralki horrek bai, mai bat osatuko du Espainiar gobernuarekin, nazioari buruz eta autodeterminazioari buruz hitz egiteko, eta presoan buruz hitz egiteko. Hori da ezberdintasuna. Hor dut, Katalanek hori egiten dutenean. Eskozian SNP-ek berdeekin, berriro noa laketa klimatikoaren aferara egin duenean akorde bat berriz ere Eskozia bozkatzeko zein da lehendakariak hiru egiten duen proposamena. Hori da arbitu berduna. Estatutu berriari buruz hitz egin zuen atzo. Bai, eta en, edo, galdera da, e, ja ez dakit semantikoki ere hemen, hemen semantikoki egiten direna e, eztabaida asko oso kuriosoa dira. E, galdera da, pnv ibarretxek jarri zuen estatus politikoaren ingur, e, E, alda, aldaketa eginda, alderatuta, zein du, horti betik jarri zerbait, bai ez Erresagoa da gaur egun Madrilekin negoziatzea gazteizekin baino? Monkloarekin jaularitzarekin baino? Ez dakit ba den, baina guk harremanak asko zen naturlaua ba gehiten ditu. Orduan, hori ez da izango ba gure errua, e, baina Nafarroan gauza bera gertatzen zegu. Gauza bera gertatzen zegu. Guk akordeak inditugu Podemosekin, akordeak inditugu Partido Sozialistarekin, akordeak inditugu Txivite e, Lendakariarekin. E, akordeak egin genituen pnv berekin autogobernu komisioan, oinarri e, eta prinsipien inguruan. E, gu akordiak da akordeak iteko, edukiekin, eta uste dut herri honek akordeak behar dituela. Akordio adibidez, Nafarroan aurrekontuako nartzako? Onartuko dizki zuen Maria Txiviteri? O, ikusteko dago, reindiken, ikusteko guk ez, ez, ditugu gainera e, nonbait e, aurre kontuen inguruko ez tabaidak era isolatuan egiten Madri, Nafarroa, Iru Provinziak. Guretzat partida berdina da, bai? Eta zentzu horretan e, guk e, argi daukagu ba, aztertu behar direla termino globaletan. Eta gure ustez termino global hoietan badira gauza batzu mai gainean jarri behar direnak. guk esaten duguna da Horrekontu horiek balio balin badute, jende arrunta, langile jendea, euskalduna, euskal herrikoa, ba, bere bizitza hobetzeko, ba, ba, ditu, eta horretarako ireki behar da e, bide bat. Zeintzuk izango diran gaiak nire ustez, e, toki guztietan, ba, politika fiskala, reforma laborala, pensioak, e, eta gero, alor nazionalean, ba nolabait ere gauza batzuk ere nik uste garaia dela, hau da. Herri honek behar du opera autogobernuari buruzko osnarketa sakon bategin, ez? Zeren eta bitu, laster usteot adibidez e, irekiko direla Euskara erabilaren inguruko datuak, eta oso txarra dira. Eske lehen aipatu dut kanpa, nerit gertatu zeit lapordin, Arabiar itxura zuen frantses hiritar batek galdetzea zergaitik hitzetan du da euskaraz doni bane loitzune nere gertatu zait. Bai? Eta hor bada goldarraldi bat. Hori da realitatea. Bitartean Korreo Espainola zerta hitz egin nahi du besteaz. Baina Nafarroan adibidez euskara ipagai aipatu duzunez ez da urratsik eman eta ez. salatu duzue kritikatu duzue, bai. gobernuak hartu duen bidea. hori e, ezaldagakoa izango adibidez Maria Txibiteren aurrekontu proiektuari ez esateko. Bueno, uste dute askotan politikagintzan e, gai asko jarri behar mai gainean, ez? Eta guri etzaigu gustatzen hor dagoetara jokatzea. Beste batzuk egiten dute, eh? gero beti amore mate dute, baina hor jartzen dituzte mai gainean, ez? Hor orokortasunean e, aztertu beharko ditugu, baina gu oso kezkatuta gaude, Euskara mailan zemotatako urratxak emateko prestagon gobernu horrek, baina gobernu horretan dago geroa bai, peneuea. E, dago Podemos, dago Ezker Batua, eta dago PSN. Eta guri, larria iruditzen zaigu, nola baitere oraindik Euskarak, tokie batzutan, elemento elektoral bilakatzen dela. Ez? hemen oso diskurso jantziak egiten dira, ilustratuak, intelektualak, baina oraindik orain Euskal Herrian, Euskarak zonalde batzutan ematen du erabiltzen dela botoak pilatzeko, eta hori oso tristea da. Hori bai dela nola bitere ez tabaidatzeko gai bat herri honetan ze egiten dugu Euskararekin. Nola suspertzen dugu Euskara. Nola lotzen dugu Euskara proiektu nazionalera kargarri batekin. Uste dut horretan eta gai horrekin nolabaiteko baiteko ez sakonak egin barritu gulaz. Itzegin duzu Carlos Gorraiko txerekin? Itzegin duen pandemia baino lehenago zen eta... Ez azken egunetan. Ez, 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 ez azken egunetan ez. Ez, begonez berarekin bialdiz uste dut nik eskatuta baina gero pandemia tartean sartu zen eta bueno, bera neurriak hartu zituen normala denez eta ez, baina ez dakar tarazolik hitz egiteko berarekin. Oso gogorritza egin zuen, Euskal Herria Bilduk eak bere ganatu nahi duelako, eta kritikoek zuk esan dakoaren ostean berriz ere erantzun dizute esanaz, e, benetan yeah. anistasuna nahi baduzue, mandia zailo zuela bidea. Baina bidea guk ikusten dugu oso garbia dela Euskal Herria Bildu, nez, ikusi nahi ez duena. Nik, nik ez dut, e, Zer esango nola beitere zuari gasolina pizteko. O sea, Euskal Kartasuna badu bere barruan ez bat. Euskal Kartasuna EHV mai politikoan dago, Eta beraiek konpondu behar dute hori. Nik ez dudana ikusten da hori ezin daiteke konpondu gurekin eh, tasuna. Are gutxiago termino publikoetan. Euskal Kartasunak badu arazo bat barnuan. Eta konpontzeko bidea bere kongresoa da. Eta hori egiten dutenean, ba, hemen egongo, gobera. Euskal Herria Bilduk eh, oinarritutako proiektu nazional emanzipatzaile ezkarreko bat da. Eh, anistazuna toki askotarikoa da, ez da bakarrik abertzale munduan, baita ezkarreko munduan. Eta beraz, bueno, gure ez datoria beraz da. Mejoratu eta obedutu daiteke, bo, ba, segurazki bai, baina hori ez da egiten ez dakiz egiten, osea, guinik esango nukena da, arrespetu guztiarekin, zuek zuen etxe barruan, dituzuen kalapitak ezin dituzuet tazlaatu Euskal Herria Bildurik. Hmm. Hipoteziatako bat izan eako sektore kritikonek indarra hartzea eta adibidez Euskal Herria Bildutik alde egitea erabakitzea? Ez dut uste, beraiek esate dute, Euskal Herria Bildu dela bere, bere apostua, ez? ez dut uste, nek ez dut hori kontemplatzen egiten badute, bost bere nolabaiteko erabaki izango da, eh? baina nik ez dut uste hau da, tamalgarria erudituko zitzaidan askotan esaten duguna refleksio honi talka egiteaz, eta da ezkerrak munduan oso itura hondiak ikidu zatiketarako eta kenketarako eta gu beti esaten dugu, betu, kontxo, euskal herria bildu, egiten du esfortzu bat bidarkatzeko eta gehitzeko eta horretan jarraituko du, eta gu, komentzituta gaude euskal herria bildu, ezker independentista oroa. Eskozian, Katalunian, esker soberanista indartzen ari den honetan, gu bigarren indar politikoa gara, baita lapurri bat zena farrata siberoan ere, azken hautezkundetan, eta gu aurrera jungo garela eta gero eta indartxoa izango garela. Horretarako lan egingo dugu gure akatxe eta bertute guztiekin. Azken galdera bat sindikatu egin zun diego esaten kalera ateratzeko garaia dela. Espainiako gobernutik ere unitas Polemosek hori bera eskatzen du, argindarraren prezioaren bai. garestitzea ikusita, kalera atera eta huelga orokorretarako egunak dira? nik uste dut ba, e, kale hartzeko garaiak direla, bai? Ez bakarrik e, alor sozialetik ikusita, baizik eta alor nazionaletik ikusita ere, bai? Zara, gu, gure jendeari eta Euskaldunei esaten duguna da, arrotasunez eta arrokeriri gabe esan behar dugula, Euskalduna gerala, nazioa nazio bagarela, eskubira ditugula, gure itaren amaren etxea defendatuko dugula, eta alor sozialean uste dut argindarrarekin ekimenak hartzeko garaia dela guk e, ekimen e, oien aldekoak gera, eta segurazki ba, buelta batzuk eman da, zerbait planteatzeko moduan egongo gara. Baina bai uste dugu, errekuperatu gardela pulsori. Eta uste dut, irekitzen den kojuntura honetan, kalea kale hartzea, e, masiboki hartzea, guztiz beharrezkoa izango zaigula ditugun arazoen aurre. Arnaldo Euskal Herria Bilduko koordinatzaile nagusia. Eskarek asko. Zuei, mi